Normalian, biografiak kontatzen direnean, biografiak kontatzen dira norberaren gizarteko eta kanporunzko pasadizuak, normalian. Baina, nik orain kantatuko dizuet, barrura begira, nik nire buruari begira, egintako, idatzitako biografia bat. Carlos Jiménezen musikarekin. Nere izateare ordu ilunena maite ditut orain, haiek zirelako kontzientziare ingude garratza, itzaltzear delarik zentzu iratzarrien lorezko baratza, ezin baitut aziagatza estali zuen lurrantzuan ere, zuaitzeldua naiz hilobiari, itzal isildagiona menturazko ametsa, gazte batek noizbait abesti egina, abesti egina. Atxedena balitz ausaz iraunkorra, eta lotan grina bere soseguan argitzu litzateke. Lurrezko gizona dira exaltazio baten elikagai zaharra. Uda ederrarekin kantat, asmatutako irudi galkorrak gorputza, irriak mastien urrea pozaren abarra, ez du idatziko liburu zaharrean mutu eta gorra. Zorabio batetan nahasten direralik begiain nabarrak azten arnasarekin, ordainduko ditugu aintzinako